Pasamortu kolorea, zira! Mikrofonarekin etorri gara, ea Arezketa ikastolako ikasleak zer esaten diguten araba euskarazen inguruan. Guazen! Galdera bat egin aldizuegu? Bai. Nola espero duzue pasatzera araba euskarazen? Oso ondo. Oso ondo. Eta ze ekintzarako gogo daukazue gehiago? Dantza ikusteko. Bai. Dantza. Zer iruditzen zaizue aurtengo abestia? Oso polita. Dantzatzeko ondo? Bai. Abestia badakizue? Bai. Kantatu pixka bat? Kanpada berpiztu ditzagun, gara jarreragun. Kanpada berpiztu ditzagun. Gara jabetarrun, euskaraz kantata dantza dezagun. Zertarako egiten da araba euskaraz? Uste dugu euskara irekitzea eta jende gehiago euskaraz ikasteko eta jende gehiago euskara jakiteko. Zuentzat zer da euskara? Guretzat oso importantea da, gure hizkuntza da. Oso importantea da eta jende gehiago hitz egin behar du. Zer da azkenean Euskal Herriko hizkuntza. Kaixo, Peio. Galdera bat egin aldizugu? Bai. Zegin duzu Arezketa ikastolan araba euskaraz dela eta? Egon gara hauek banatzen eta etxetan jartzen. Guk jarri ditugu gure etxean batzuk eta egon gara holan itenaldi bat egin genuen eta horrelan egon ginen. Niri gustatuko litzaiake euskara bultzatzea berriz jendeak hitz egitera berriro eta ondo egongo litzateke euskarare hitz egiten duen jendea handitzea gehiago populazioa. Igandean ze ekintza gomendatzen diguzu? Ez dakit, uste dut guztiak egongo direla ondo, ez dakit. Kaixo, zer da Arezketa ikastolan gehien gustatzen zaizuena? Niri matematikak gustatzen zaidalako eta ere bai batzutan jolasak egiten dugulako matematikekin. Niri gustatzen zait matematika, como zatiketak eta ere bai eskulara gustatzen zait. Erronka eta mate. Jolastokia ere. Jolastokia eta matematika asko gustatzen zaizkirreiketak eta kenketak egitea.